hemen ez. Kobertura topatzen nahi naiz, a ber. Musika pixka jarri nahi dut. Baina ez dakit. Bruce Springsteen pixka edo. Elliot Murphy pixka edo. A ber, hartziten. Bueno, igual du. Después de todo, musikari badator saiora. Eta después de todo, berak jarriko du musika. Kaixo lagunak eta Karen Ortizia Ginea, ongi etorri, zer moduz? Kaixo, Seba, oso ondo zurekin. Plazera hondi bat zuen izatea, Neria da. Pentsatzen gendun akordioakin etorriko zinera eta keharra teklatu ekarri desuna. Bai, uste non txikiago izango zara, baino ez. Ondo. Irrikitan zuri entzuteko. Hemen ibili gea, después de todo, gora bera, después de todo area, zer da zehazki, labe barruan dakasun zerbait, ez da, laiztera teleko dana? Bai, nire lehenengo diska, bakarlari bezala, eta gutxi gora bera irailean edo aterako da. Eta orain ekainean single bat aterako da. Jope, baino, hoi dator zuria, lehendabizikoa, baino zenba kolaborazio dituzu, Bai, asko. Eta bakit Bruceekin gauzakin dituzula, bueno, Elliotekin, ze ongi ez da? Bai, egia esan bai. Eta guain zatoz ilusio hondiakin zure diska berriak aleratuko gauza asko pasaizkit eta guain da nire momentua, zakit zertarako, baina bintzat nire momentua. Goxatzeko eta gure goxatu arazteko. Eixe. Bueno, eskuak oso fina eskazu, musika mundun, zukalden zemuz moldatzea. Egia esan ezain. Neko nuke hobeto moldatzea, baina bueno. Etxalako aritu zeuru. Baina jate asko gustatzen zait. Bueno, eartun earki moldatuko gea. Ikusiko zuen, piper bete batzuk ingoitugu, saltxar bat piper morroiekin, eta aldi berian, Karen intzungo dugu. Ze sorte da, kaur. Beno, lagunak eta Karen, garatuko zuet pausuz pausu, nundik noebiliko gean, piper bete hauek iteko garaian. Hemen dazkau piperrak, pikillo piperrak, baino lehen dabizi prestatu behar dugu, barruan sartu behar deuna. Ingo deuna da, gurinetan, porrua goxatu, behin ondo erregozita honian, zapuan, pusketa erba sartuko dugu barruan, txikituta, eta hori utziko dugu, gio bexamelakin nazteko. Bexamela ingo dugu, gurina, irina, esnia, gatza puntu bat, honeire gatza pixka botako jo, eta gero hori ostutzen utziko dugu. Behin ostuta da honean, piperra bateko ditugu, eta piperra sartuko ditugu piper saltza baten barruan. Piper saltza iteko, hemen dazkau, morroi hauek, laben erreko ditugu gatza eta olio tanto batekin, behin ondo erreta daudenean, ingo dituguna piepitak atea, azalak endu, ingo deuna da goxatu batzu jakin, eta horre ikeituko jo, piper txorizerua, esnia, esnegaina, azukerre pixkat, berrinduko deu, piperrak bertan goxatu pixkat, eta zuri entzun. Zema gauza. Hau da gauza erra. Bueno, lasai, ni bertxoa gota eta bain txilgi txarrak agungo geha, ados? Vale, oso ondo. Bueno, lehen da biziko eta behin, behitu, porru hau, ingotena da. Pixkat uretetatik pasako, zatik horre raska ez da kasu alde hortan, hor ningo jotena da. Lehen da biziko geruzak endu, bakizue beti hemen lokatz pixkate hote, ala, lokatzik ez nahi gure errezetan, ordu naukendukoet, ur pixka pasako jot, eta txiki inbiar dau. Ondo moldatuko zea, ez da? Labanakin ondo moldatzea? Ez gehiegi. Labanetze gustatzen, baino, saiatuko naiz. Saiatuko naiz. Lasai, ingotena nik ondo garbitu, eta bitu, erditik amostuko dut, eta zu erdi jaiten jungo zea, eta ni beste erdia, bale? Eta hala ikusten jute zea nolaitean. Oso Erresa da. Mantxo jungo gea. Zagau presik handa. Bueno, kontatu. Zan deuna da, Bruce Springsteenei intzenion, Springsteen, ez dakit ondo esaten deten, Oso ondo esaten duzu. Bale, eskerrik asko. Intzenion diska bat beretzako. Kontatu hau, nola izan zan hau? Bueno, txikitatik gustatzen zitzaidan Bruce, baino izugarri, eta beti nera matxoki juten nintzen kontzertutara, lehenengo filetara, hoteletara, orain dela, hogeita piko urte, atzea botatzen bale badeu, orduan, ni beti bere kantua jotzen dituen etxian.
nera mentxazan berarekin jotzea. Orduan jartzen nun musika etxean, eta beti akordeia jartzen nun, eta eta egiten ditun beti nire improvisazioak. Eta, bueno, azkenian, hainbesteko pasioa neukan, berarekin, txiki-txikitatik, esan nun, eske, ja daukat autografoa argazkik ezak zer, eta lehenengo filan egon nahizik, ni zezen gehiago behar debeakin. Erakutsi behar diot, nolaino bera izan den ere bizitzan oso garrantzitsua. Eta orduan, nion kantu pila bat hartu nituen, eta akordeiarekin estudio batean jo nintzen, eta klaketari gabe, bata bestearen atzetikan, kantu pila bat egin nituen, akordeiarekin bakarrik, Zure ahotsa, akordeoia eta bere kantua. Ahotsa gabe, akordeoia, musika, eta akordeoiarekin hasi nintzen txikitan, orduan hori izan zen pixka nire hasierako instrumentua. Eta orduan, berak ere bai erabiltzen zure akordeoia, erabiltzen du askotan, zein kantutan, eta esan emanin behar diot. Eta ordu, egon batian, hainbeste hoteletan egon da gero, eman nion dizka. Eta aurrez aurre mantzen nion, bidali zen nion? Aurrez aurre mantzen nion? Lehenengo manion, karta bat edidatzen nion, bere elbidera, nigersira, igual 15 urtekin, baina gero ja, 20 gutxekin edo horrela, eman nion, rapatu nuen Madriden, Hotel Palace, zegoen Kasaluzian. Kasaluzian arrautza garbatu baten eta, eta orduan, hortikan atea zan, eta jonkinan batzuk horrika, eta horra rapatu nuen, eta eman nion dizka. Eta orduan, urrengo egunean, orduan nahiko krikian nintzen, berarekin, berrezko nintzen hotelea, eta hori despeditzea, eta hola. Eta esan zian, entzun zuela, eta gustatzen zitzaiola. Eta orduan ikan aurrea, handikan urte eta pikora, Valentzian ikusi nun nire lehenengo filan, eta ja orduan ikan aurrea, bueno. Kontaktua dakazu berek. Bai, ezagutzen gea. Eta gutun horiek, bialdu dizkizu bueltan, ez, beti izaten dira, pues hori zabaz akordearekin, eta horlako gauzak. Eta gero Dublinien manion beste dizka bat, handikan urte batzutara. Berdina, beste kantu, nola, Bruce dauzkan hainbeste kantu, eta hainbeste, bueno, da fenomeno bat. Dauzke gainen kantua diala denak, nire ustez, hits kantuak ez, osea, jala numero 1. Zenbat numero dauzak Brucek, eske nik uste ez daula beste bat, beha bezalakoik. Beregatik zea musikaria, baliteke opeak bultatu zure ikurretako bat, bere zure ikurra izan da beti? Bai, osea, nia zen nintzen txikitan, oa indikan behaz nuen ezautzen. Baina bai da egia, adibidez beti neukan kontserbatorian musika klasikoa eta hola, ondo zegoen, baina nahi gustatzen zitzaidan hori, rocka eta pop, eta Bruce zanetzat, bueno, osea, nire jainkoa. Orain ja, bueno, lasaitu nahi gauza asko gustatzen ezkit baino orduan. Bueno, hemen, ikusezu nola moztituten Luciaska, hola xe? Bai. Moldatuko zea, bai, ez da? Bai, a ber, erakusten diazu pixka baino, bai, horrela ez da. Gamona Lucia hartzen duzu, horrela xe jartzen diozu, eta lasai, Luciaska, takion txiki-txiki. Vale, saiatuko nahi. Eta, después de todo, ze topatuko du dizka honen barruan? Begira, gauza asko pasa zaizkita azkeneko urtetan denoi bezala, baina nahiko tristeak. Eta orduan, iritsi izan momentu bat, esan nula, uste badala garaia, talde pila batekin egon naiz jotzen akordoia teklatuak, eta abarez, beti musikari, ez dakit, laguntzen bezala arregloak egiten, eta beste musikarien kantua jotzen, ez? Orduan, nire eusken beti kantuak egindak, baina ez dakit, nire burua ez duen ikusten, ez dakit, protagonismo horrekin, ez? Beti negoen, bigarren filan bezala, iritsi zitzaidan... Aukeratu, etzen etorri momentu, eta zentzen iritsi daia, ez da? Eta orduan esan, iritsi da. Eta orduan, kantuak dira, nire amatxo hiltzen oain dela 3 urte, eta orduan dikan aurrea izan zan pixka bat... Dezizio hori hartu nun, ez? Oso bezki pasa nun, eta orduan, hasi nintzen, ez dakit ondo mozten nahi zen, porque bi gauza bat... Biatzik ez moztu, geho nahi deula teklatu ago, eta hortik aurrera lasai, moldatuko geha. Pues hori, eta orduan, erlazio bat izan nuen, bukatu zen erlazioa, eta orduan, denbora asko pasa nuen konposatzen. Etxean, lasai, zegaizki zaudenien, pues etxean zauden. Eta horrela saltzei zu, terapia gisa erabili zen. Hori da nire terapia, eta orduan, neuzkan kantu desiente egindak, orduan nengoen beste talde batean ere bai lanean, baina talde hori desagertu egin zen. Osea, azkenean hori pasatzen da askotan musikarekin. Eta talde horrek eramaten zigun Javier Vargas, ez dakit ezagutzen duzun dela, Vargas Blues bandeko gitarrista, sortzailea. Eta orduan, berak ekoizten zigun Destino Harlan izan azun taldeak. Bukatu zen, eta orduan esan zunkaren, nik uste zure kantuekin jarraitu barko zen aukelazuk, eta
nik lagunduko dizut, kanturen bat nik ekoiztuko dizut, eta hola egin genitun, kantu batzuk bien artean, da gero, santzian zuk egin aurrea zure izkarekin, eta hola hasi nintzen. Eta kantu hori guztiak adibidez. Lehenontikan ja idatzitza zenukan baten bat, o komposatua eta guain letra jarri diozu, edo letra o dana berri egin dezu. Dena berria, nire euskan dena berria, nik ordu arte egiten ditun kantuak musikari gabe. Osea, beti gustatu izan zaizkit soinu bandak eta hola, eta orduan egiten nuen musika instrumentala. Baina, ez dakit, ze pasa zitzaidan amailtzanean, irutze zitzaidan, ez dakit, kontzertuak emateko ni bakarrik, ez, nire kabuz, errexagoa zala, letra jartzea. Ze, karo, ez bazea Ennio Morricone edo makina bat, soinu bandetan ez daukazu bide errexa. Orduan, pentsatu, igual, kantu errexak egiten bali maitut, horrela, nahitko komertzialak tala, igual disfrutatu dezaket. Eta horrela hasi nintzen letra jartzen. Eta besten. Eta bakarrik zaude orduan, holtza gaine joko zenean, inpetzatzen bira txiki bat, o bira txop bat edo ezain txikia ere etorriko dala, hor bakarrik topatuko zaitu holtza gainean, edo eukiko zu kolaborazioen bat, edo... Nirekitan nago denatara, baina hasiera batean, adibidez... Lasa, hau ikasi da, ni moztuko. Vale. Beitu, ekainaren 13an izan un kontzertu bat Donostin, elanden aretoan, eta hemendikan aurrea, hain naiz prestatzen pixkat diskaren promozioa, eta udazken aldetik aurrea ja, ingo ditu gauzak. Eta orduan, bakarka, edo igual, adibidez, elandenen, Oriol Flores perkusionista batekin egon nintzen, eta, sobre la marcha, ez? Eta segune ze presupuesto dagoen, eta... hasiera batean bakarrik... Presi gabe, baina goguakin da goxatuz, ez da? Bai, hori da. Ondo. Seguro ondo ateako da, 13an estrenatu basea, ondo jungo. Baietz, ni naiz 13an jaiotakoa, eta gure etxen 13an pasadian gauza eharrak izaten dira. Bai. Beti jendia izateko 13a ez dakit arriskutsua, eta gero, auto, zea juten ez, egazkina eta ez da 13a, ez gertatzen da. Ze hilabetekoa zea? Maiatzekoa. Bai. Jo, zoriona. Eskerrik asko, bai. Diska batera dezu, baina zu, kompositoria zea, irakasleare bai musikana, ez dakit, beti musika inguruan bizi izan zea, instrumento mordo bat jotzituzu, eta ez dakit, gauza batekin bestekin baino gehiago goxatzen dezu, edo nola aurkezten zea zu jenden aurrean? Bai, egia da, akordoia, teknika handia dakatela, beti danik ez, eta gero pianoarekin daula, baina batez ere, sentitzen naiz, sortzailea. Hobeto edo okerrago, baina gustatzen zaidana da sortzea. Eta komposatzea, eta estudio baten sartzea, hori da gustatzen zaidana, kantuak egitea. Horretxean bezala sentitzen zea, eta hor pasako nuke bizitza, etxean pianoarekin, eta kantuak egiten. Eta gero kontzertuak... Eta zure diskan, ze topatuko dugu? Bakarrik, akordeoia topatuko dugu? Teklatua, denetikan? Bai, behitu egongoa, teklatua, akordeoia, gitarra akustikoak, Mikel Agirre, La Buena Vidakoa, amater taldekoa, pero Javier Vargase bai, egongoa gitarra elektrikoa jotzen, eta gero Jon Bidaur, dala, azkenen produktorea oso gona dela, eta bera sartu diture bai bajoak, eta Oriol Flores perkusioa. Musikari... Ze gauza ona, eta ze jende ona bildu zeaten bertan, ez da? Bai, esan bai. Ze ona. Eta, hola. Osea, irrekitan emusia labetik atea, eta holtza junda goxatzeko, ez da? Bai, egia esan bai. Jo, jakiteko nondik noe biliko zen, pentsatzen dut, Karen bezala topatuko dugu, zure sare sozialak edo nola topatuko dugu jakiteko nondik noe biliko zen. Hor da dilema bat, ni naiz Karen Ortiz de Ginea. Orduan, hasiera batean, Javierrek adibidez hartzen zian, bazuk Karen, zeukazu izen originala, Karen, baina, klaro, ze gertatzea hasi ginen pentsatzen. Spotifyen Karen pila badaude. Izan daiteke originala, ez dakit, igual auzoan, nire auzoan, baino. Beste asko dauden nian, ja. Orduan hasi ginen pentsatzen da esan genuen. Beste izen bat pentsatu behar duzu. Tani pentsatu nun, pues, ze izango naiz nioain. Karol G, ez. Karen G, ez. Karen Ortiz Ginea, ala naiz. Eta nola gainen ez da honbesteik, errexea da, pixka luzea da, baina errexea da, pues, aurkitzeko. Bikain. Eta hori ere, pues, pentsatu genuen nola importantia zala. Osondo. Karen, hemen, mingaine eman, eta lehen da biziko urratza egin dugu, Piperra labian dazkau, eta porrua goxatzen dakau hemen gurinetan. Ingo deuna da, oain, erreportai bat ikustea jungo gea. Behasainea jungo gea, kaxolakoa aneonga gure zai, artista duta, Iker, eta akutziko izku kokotxa batzuk. Koziko zuen, ze gauza gara.
Ei, kaixo Joseba, bueno, hemen txegare, kaxolan, ni Iker Markinez naiz, eta bertako sukaldari eta arduraduna. Eta gaurkoan, bueno, ez ditut esango zer den, baina bai mugimenduarekin ea asmatzen duzuten. Artista, venga, etorri nirekin. Bueno, hemen txegareia prest, osage guztiak mailan, eta gogoarekin zuei erakusteko nola egiten ditugun kaxolan, kokotxak pilpil erara. Bueno, errezeta honen zergaitia erresa da. Kalean askotan galdetzen didatelako, trukon bat egongo da kokotxak ondo ateatzeko, ondo ligatzeko, eta neuken gogoa, pixka bat, telebistan argitzeko, dauzkezuen duda horiek, kaxolan nola egiten ditugun. Gaurko errezeta egiteko, erabili bar ditugun bakaiau kokotxak dira gaziak. 3 aldaketa ur erabili ditugu, eta egin dituguna da gazitik gezara pasatu. Hauek erabili ezean, freskoarekin ere, gauza berbera egin dezakegu, hori argitzeko. Beste osagai bat garrantzitsua dena da, batzuria. Batzuria erabiltzeko garaian, zuritzeko, emango izu trukutxo bat. Uretan euki ordubete ure peletan, eta ikusiko dezute, horrela, baratzuria zein erres kentzen zaigun. Lehenengo ingu dauna da batzuria zuritu, zuritutakon puska txikietan moztuko dugu, eta momentu hau izaten da momentu kritikotako bat. Askotan, astentzatenen pilpila eiken dezutena da lapikoan olioa jarri, berotzen, eta ondoren botatzen dezuna da batzuria. Olioa berogie balima dao, batzuria seitxun erra egiten dela. Beraz, gure forma, eta nik uste forma hobena dela, baratzuria behin txikituta dugunean, lapiko batean edo kazuela batean jarri, baina lapikoa sutan jarri gabe. Ondoren olioa botako dugu, eta kaiena gustora. Nik botako diot kaiena pipar bat. Orduan hasiko gora berotzen. Berotzen hasten denean, baratzuria hasieran hasten da pixka bat aktibatzen. Eta handik minutu pare batea ikusiko zuen batzuria hasten dela dantzan. Dantzan hasten denean baratzuria, ingo deuna da lapikoa osutatik kendu, osua itzali, eta ja behin sua itzalita ingo duguna da gure kokotxak txukun lapikoan ipiniko ditugu. Ja behin lapikoan gure kokotxak guztiak jarri ondoren, eingo duguna da beize sua piztu. Eta momentu honetan eukiko dituguna da gure kokotxak 3-4 minutuz ez gehiago pixka bat konfitatzen. Horrek esan nahi du, ez dugula sua oso fuerte euki behar. Sua fuerte ez eukitzeak duen bentaja da kokotxak beak soltatzen duen gelatina lapikoan geratuko dela. Hori ez bali maen duen horrela egingo, beak soltatzen duen gelatina olioan desegin egingo zela. Eta gero nekez eukiko zen duetela aukera hori dena ligatzeko. Beraz, beste momentu interesante bat. Dela itzaldi eta momentu hortan utzi behar duguna da gure lapikoa quieto, geldi. Eta egin behar duguna da berotasun hortatio pixka bat temperatura gesten utzi. Beraz, gutxi gora era 15 minutu eduki beharko dugu kazuela ikutu gabe. Eta ja behin hori egiten dugunean momentu magikoa etortzen da. Gure movimentuarekin, iben horrekin edo betiko movimentu zirkularrarekin hasiko gara pixkanaka guztia ligatzen. Da ikusiko dezute, orain arte hain zaizuten plater bat, pauso guzti horiek mantendu ezkeo, jungola dena pixka bat ligatzen, eta lortzen gure pilpila gu nahi dugun lodiera hartu arte. Ondoren, guztia berotzea besterik ez zaigu geratzen, eta azken momentuan beti bezala platereratzea. Horrelako kasuela bat egin behar dugunean jende askorentzako, lehenik mesedez etxean praktikatu. Nahiko gaizki pasatzen duelako, elkartean egoten dan tensioarengatik ligatu gote da eta ligatuko. Beraz, hartu kasolako bideotxo hau, etxean pixka bat praktikatu, eta ondoren, zuen elkartetan, prestatu horrelako kazuela erraldoi bat, 2 kiloko kazuela karadear bat, eta ikusiko ez dute ze ongi geratzen zareten. Hemen egiten dugun gauza ezberdina da, platereratzea egin beharrean, egiten dugula da, gure ontzietan sartzen dugu. Ondoren, termoseiatu egiten ditugu, eta pasteurizatu. Horrela, zuen etxetara, aiatzen da. Hemen ikusten izaten kokotxa kaxola berdina, baina era erres batean eta berotzea besterik ez zaigu geratuko. Bueno, Joseba, bukatu dugu gaurkoa ere. Hortxe haitu geha kazuela moitxu eta hemen ditugu gure kokotxa eharrak. Badakizute non gauden, Beasainen kaxolan. Beraz, etorri eta gozatu.
Hau Paiker, eta gora kokotxa, oiek, ze itxura, pilpil sali altzea, Ze goxoa. Egia esan, pilpilian, dana ona, eta kokotxak areta hobeo. Eskerrik asko, eta eakutituken trikin bainak ezin hobiak ondo ateatzeko. Urren arte, Iker. Bueno, gurean jarraitzeko ditu, hau hemen ondo erregozten nahi da, itxura politazten nahi da, guain, zapua garbituko deu, bexamela inberdeu, eta telebistan bakizuen magia egiten dula, eta ja piperrak erretatea ditugu. Ze ondo. Ordin berdiana zuritu. Vale, zuritu eta pepitak atea. Moldatuko zea? Vale. Bestela raia garbitu. Igual hobeto. Bai. Bueno, ingo deuna da, bitu. Alde baten. Zikina horretan geldituko eta honean mamila botakoz. Vale? Bitu. Sekula garbitituzun, ez trekimenean baten matia? Ba, igual, emate baiazu. Bitu. Erraz. A ver. Hemen, aurrena pepita dazka hemen, bale? Bai. Eta hau kentzen deu, honea botatzen jute beha, zikina. Gio, azala kentzen deu, errez kentzeala, horrela xe, eta gero, mamila hartzen deu nian hemen, dana ikendu, eta gero, hola itezu, ja, hartzezu mamila, eta gaitu, honek justo pepita gabe gelitza, baina bestela uretan hola itezu, pepitak uretan gelditzen dira, eta honea botatzen du ja piperra garbia. Vale, oso ondo. Una sala kentzen, eta gero pepita kentzen, da listo. Vale. Bueno, eta ni hemen jugu naizena da, arraia garbitzen. Baitu, Hemen sapua dakau, eharra. Bai. Lomo bat erabiliko berta botatzeko. Baitu, badakizu hau zertako da, lagunak. Baitu, hemen, bueno, normalen bi eukitzitu, guain bat ez dakit, juntza dio. Badakizu zertako dazka hemen antenatxoa hauekola. Antenatxoak, o bixarrak, o ez dakit, nola ditu, hemen. Ustezu? Bai. Señuelo bezala dia. Horitezun, hola, izkira bat izango balitu bezala, edo larbatxo bat izango balitu bezala, hau pita bat bezala da, arraiak ez du ikusten, eta hemen normalen pixka eta hundiago ukitze gola, txak, eta hori moitu itebe gola. Eta moitze guenean, treki, honea arraiak urratzen dira. Larba edo kizkira hori jatea. Orduan señuelo bezala da, eta etortzen dianean, hau irikitzeu, rast! Eta barrua. Eta arraia barroa. Eta ez du ia aurrak egiten, Nola oleiteun, ura barroak asartzea. Eta iren txiteu. Eta gero, indartxuitea eta gero guk arrapatzea jo eta hortxe bukatzea. Bueno, ingo jotena da, lomito batea eta jarraituko dugu gurean. Bueno, bakit Helio Murphykin ere bai indezula kolaborazioa. Beakin bai indiztuzula kolaborazioa. Askotan jo izan duet, akordoia berarekin. Eta nola lotzen dituzu historio horiek? Begira, dena nire pasioaren gatik. Bruceekin esan dizudan bezala, Eliotekin berdina pasazitzaidan. Elliot Murphy ikusi nuen Bruceen kontzertu batean, eta izugarri gustatu zitzaidan. Zen bera lagunak dira, tango bidatu zuen. Vale, osea, kolaborazio bezala juntzan, eta zuk etzen duen ezautzen orduan. Nik ez, gero lagun batei esan nion da, esan zian, nola ez dezula ezautzen da? Si, bai, eta, bueno, asko gustatu zitzaidan da, Eliote daukana da, Parisen bizi dela, accesibleagoa da. Bruce baino, claro, Bruce dago estatu batuetan. Orduan, askotan etortzen da Euskal Herrira. Eta justu kontzertu hori eta gero, Biarritzera etorri zen. Orduan jo nintzen lagun batekin Biarritzera, eta emanion, nola Brucei emandako CD-a? Elioti emanion. Eta esan zian, bere naizula berdina, baina bere kantuekin. Eta orduan... Hori beak eskatu zizun. Bai. Eta orduan emanion, eta esan zian, horrengo kontzertu nekin joko zu. Eta, bueno, izan zen... Ze, ona. Bai, eta orduan dikan aurrea askotan jo izan duen beharekin, Espainiako leku askotan da, Euskal Herrian ere. Bai. Eta hola leku berezin batien, zer lekutan jodezu behakin adibidez? Netzat, ikaragarri nago, ondina netzat izan zen, Zaragozako zezen plaza. Izan zen como leku oso ondia, eta jente asko zegoen, eta netzat zen como, wow, que pasada. Bai, eta gero, Euskalduna, asko gustatu. Euskalduna, bai, ez? Euskalduna gaur egilan. Bai, antzoki askotan. Gehore bai, revolverrekin bai izan dezu kolaboratzeko aukera, ez da? Baita ere. Eta berdintxoa izan za. Eske, nien ez galtzen. Osa, azkenian... Ez zuten moralperri galtzen zen, eta? Eske, gustatzen zaizkidan musikariak, pues egiten dizkiet gauzak, eta suerte izan duet. Nire ikasleekin, pentsatu nun, ingo dugu bertxio bat, bere kantuarena, baina euskeraz, letra jarriko dugu, horioko gauzei buruz, eta berari eman nion. Batzera messengerrek batekin, hola. Eta orduan, erantzun zian. Eta gero ja orduan ikan aurrea, bezrizko iziditu genuen ezakizer, eta egun batian hemen efnaken esan zian, bere manaierra zen da, esan zian, Karen,
zuk neki joko zurrengo kontzertun. Eta ordundikan aurrea, etortzen danean, beakin jotzet. Eta super gustoa, porque da netzat, jotzea, me encanta. Bai. Eta, holakotan adibidez, gustatzeizu bestekin kolaboratzia, baina zuria danien hor ja, txitxare desberdinak izango diare bai Isabelen, ez da? Bai, egia esan bai. Tximel eta berezik etorri horrezkizu, ez da? Egia esan bai. Ze da, como, zakit, zuk egiten dezunean kantu bat, ez dezu pentsatzen ze kantu mota daiteken, eta gero esaten dezu, kuriosoa da. Zakit. Polita. Eta, zenen itxura gehiaukiko du dezuena bestiak? Zenen antzadaka edo, ba, zure estiloa izango da, ez da, baina... Nire estilo, eske gauza da, ni dauzkat influenzia, hori ez? Adibidez, Harlan estilo amerikarra, hola, hori Bruce, Tom Petty, John Mellencamp, Elliot Murphy, Johnny Cash asko gustatzen zait, ezakit. Baina gero, entzuten dezu nire kantuak, eta esango dezu, ez dirudi. Orduan, niri esaten diate nahiko pertsona da dela, ezakit. Batzuk esan diate daukatela la oreja de Van Gogh, antzar, ez dakit, ez dakit. Beste batzuk esatea Cristina Rosenbling. Ze estilokin jarriko zinen, egia zen gaurko musikori ez gustatzen asko estilo baten jartzea, baina. Ja, nenke esango nuke pop, rock, folk, horrelako zerbait. Claro, horren barruan oso... Abaniko ondila da, hori da, orduan, nahiko kantu espiritualak dira ere bai, melodikoak. Zergatik esaten dezu espiritualak? Espiritualak dia oso barruko kantuak, ez dakit. Ez da, oso, musikari gehienak berdina esango dute ez, baina barrutik ateratzen zaizkitenak, eta azkenian, nabaritzen dut, egiten dudanean kantu bat, asko zobeto sentitzen naizela. Eta orduan, da, arimatik ateratzen zaizun zerbait, orduan, azkenian hori, ez dia kantu gainazelako kantuak, dia nahiko profundoak, ez? Eta lehen aipatu dezu, zure aman, eretzan ondorioz hasi sinala hauek egiten, hor bertan ze gai jorratzen dituzu, ze egiten dezu, ze... Adibidez, dago kantu bat, dela mama izena du, ez? Orduan, kantu hori, da nire amatxori eskaini da. Eta hori bai dela oso espirituala, klaro, hori da kantu bat oso sentikorra, oso lasaia pianoarekin, eta jarri nion mama izena ez dakit zeatikan. Gainera, ingelesez kantatzen dut, eta berez, ni ingelesez kantatzia, ez nahi sentitzen oso eroso, gustatzen zait musika entzute ingelesez, hau da, gehien entzuten dudan musika ingelesez da, betidanik, ez dakizatik, bukatu ezu? Nik uste bai. Esku garbitu bain lasai, errazkan. Bale, oso ondo. Eta horregatik intzen un ingelesez zure... Eta, bakizu ze gertatzean, bere musika, beti lehenengo iten dut musika, eta gero jartzen den letra. Eta musika horrekin, ateratzen zitzaizkiran galderak, erderaz edo euskeraz ez zian ondo gelitzen. Zian, ez dakit nola esan, ingelesez gelditzen zian politxagoa, melodikoki. Bai, eta musikalagoak zian esaldiak ingelesez, eta horregat ikanekin un ingelesez. Bai. Eta adibidez, diska guztin, bai euskeraz, gazteleaz, inglesez, hizkuntza guztietan entzungo ditugu diska, kantuak? Gehienak gaztelaniaz eta euskeraz. Eta, berez, baten badaukat ingelesez, baina uste kanpo gelituko dela. Orduan, diskan esango nuke mama dagoela ingelesez. Eta besteak, bari da, gaztelaniaz eta euskeraz. Hori, hola jarri. Perfecto. Oso ondo. Sartu behin, sartu bibider. Bibider, bale. Taka, bibider, hola. Bueno. Zu ikusiko zuzu, seguru txukun jartzen dezula. Bueno, hemen ikusi ezu, Gero piperra hauei, batzuk ja botako jo, salteatuko ditugu, txorixirokin, azukre esnegain eta esniak inaztuko deu. Bai. Eta hori daka hoia listo, saltxa iteko. Gure piperren oinarri ja. Hemen, behitu bexamela iten nahi nez, ja, irekiten da guztoa. Xamurra indeu, baina pixka gehiago xamurtuko dut. Vale, azkenengo ikutua. Hau hemen, eta hemen ingo deuna da, guain, nastu, porru eta xapua egin, eta ontzi baten gainen jarriko dugu, ostutzeko geopiperrak ondo betetzeko. Orduan, hau dakau ja, horrela xe, botako dugu bertara, xamela, listo dakau, horrei bi buelta eman, behitu honekin inberren,
mingaina batekin ningo, eta hola, dena ondo harrapatuko dugu bertara botatzeko. Eta utziko dugu hau ondo ostutzen gero piperra betetzeko, gero hori birrinduko dugu, eta bitartean jungo gea erreportai bat ikustea. Bale, ze ondo, bai. Arrai salia zea, arraia jatea gustatzen zu? Bai, asko. Dena salia zea. Bai. Donostia arra izan da, Nola ez? Horrelako gauza honekin, vamos. Bueno, ingo duguna da, hau hemen utzi ostutzen, haure kroketa batzuk egiteko ere arra izango zen, Ba, baita. Edo lasaina baten barrun jarteko, nahi zueneako. Bueno, holaxe, garbi. Esan dakoa, hau ostutzea, eta erreportaia ikustea jungo gea hori joaino. Eta hori joan dago, Bodegon Sarasua, eta danetik itegu egona. Parrillan artista dia, eta gaurkoan itxaskabra prestatu du. Ikusiko zuen, zer rezeta? Eharra, betikua, ona, gauza gutxikin, baina produktu oso ona. Oazen ikastea. Kaixo Joseba, Lid eta Joseba gea. Kaixo tokaio. Orion gaude, Bodegon Sarasuan, eta gaur kontan, errezeta goxo bat egingo dugu. Bodegon Sarasuan gaude, 1970 urtean irik izan egetegi hau, eta nik eta nire maztiak orain dela 6 urte hartu ginen. Beti nahi izan ginen zehose bilon arte neuki gure negozioa. Eta bueno, ni bilinitza nire lengusuakin bodega katxinean parrilla ikasten. Parrillero famili batetik etorri izan du naiz. Txiki-txikitatik ikusi hori eta han ikasi nun parrillan eta gero erabak egin un bilon artean Sarasua hartzia. Eta Sarasua zergatikan izena, irik izan egunen Sarasua familiak irikizun hau, eta orduan guk hartu ginunen, erabak egin un behaien izena gordetzia. Sarasua da betiko egetegi bat, eta hemen da, betiko entranteek, tradizionalak, eta gero parrilla da, etxe hontan garrantzitsuna. Eta guzaiatzegea, oain bizkanaka espezie berrik ekartzen eba, eta arrei ezberdinak, ez izateko hori joa etorri eta beti bizigua jamerrezula o pixkat tipikotikan ateratzeko. Pasaitikan ekarrizkigu igorrek, Carmen Arreindegitikan hemen txedekaula 20 metroa, keizton produktu ekartzi gula, eta gaur ingoitugu itxaskarra batzuk pasaian hartutako gaur izan. Honea etortzean bezero klasia da, bertako bezeru asko, herrikua eta inguruko herritakoa. Eta gero kanpotikan, udaran hori jo jendez betetzea, eta kanpoko jendia eta bertakoare asko ibiltzea. Eta hoan eakutziko izuet nola ingo deun gaur ekarri deun itxaskabra. Gaurkuan itxaskabra ingo deu, zergatik itxaskabra, harrapatu berri dute pasaian, hoan udaberritik udara arrai hau asko sartzea, itxasua gehatzean enpixka eta gantzale bazterrea tortzeia gantza, eta nahi gehien gustatzen zaiten arraia dalako. Horregatik ingo dugu gaur, itxaskabra, earrau. Errezeta guiteko 15 minutu beharko ditugu, gehiago ez, azkarra izangoa. Erabaliko ditugun osagaiak dira, ospina, olioa, baratzuria, kaiena eta gatza. Eta garrantzitsuna, itxaskabra. Errezeta guazteko, lehenengo gauza ingo duguna da itxaskabra hartu, itxaskabra garbitu, eskama kendu, agaia kendu, gero esurrak kenduko jau da mariposa bezala irikiko deu. Eta gero ingo deu, huelta eta huelta parrillan. Parrilla nola ite deunen, golpe fuerte bat emate jaunen, ingoa parrilla asala tostatuta gehatukoa, eta gero aragila oaindikan gehatukoa bere puntun, juistu inda, eta sekatu gabe. Nahi deuna da bere zukuk eta barrun mantentzia. Zergatik itxaskabra, bertako arraia, da aragi gorriko arrai bat, sabore potentia dekana, mariskua jaten eotean arrai bada. Arroka bastarren, ikustezu koloriagatikan nola eotean algarten kamuflatuta. Adibidez, itxaskabra hemen dago jendia erotu ite jona arrai hau, eta beste askoi, que no le gusta. Ondoren ingo deuna da olioa jarri berotzen, kaiena bat bota, kaienak soltatzen juteko bere pikantia, eta gero, vinagre pixka botako jau arraiai, baratzuria botako dugu ondoren olioa, eta gero refritua botako jau arraiai gainetikan. Bueno, Joseba, behitu ze itxura polita dakan. Badakizue Orion gaude, Bodegon Sarasuan, eta etorri nahi dezuenian bisitatzea. Noiz etortzea izen, itxaskabra erba jatea. Agur!
Agur! Eura! Hau pasarazua, gora hori jo, eta, hau palide benetan, eta zorionak, Joseba, ze gauza Pasada erra, bat. itxaska horra, Bai. gauza Bai, erra, ez. egia esan. Bai. Eta gero esan dure, bai, eskau batzu gustatzea izaio, eta beste atzui, ez. Nik usten dut horri itxaska horra, batzuk ez dazkiela hola espinak eta hola Hori da, arreiak, ez hola dakite. azkana pixar burua errata horre daka goxatzeko, nire amorratu da, nire Nire matzako ere. da, gehien gustatzea jo narraia. Bai. Eta nire asko. Eta gauza errakititu zuen eta jarraitu hortan. Bezarka ondioa bikote. Zorionak ite zuen agatikan. Gurian jarraitzeko men. Zu emango jo, sarta jai, olio pixka martxan jarriko deu, batzu ja pikatuko deu, eta botako deu bertara. Igual, piperran gainea, igual ez negaina eta pixka temendikan pasa berotzeko dena, eta hortxe birrinduko zu. Vale. Ados? Bueno, musika da, zure ogibidia, baina ez holtza ibiltzea. Garga maizik eta musika irakaslezea, ez da? Bai. Alaxe. Nuzea zehazki. Ba, begira, Antigua Luberrin, Antiguako institutoan. Vale. Hoxe. Institutuan, edade hola pixka traketa, Oso ez da? txarra, oso Oso txarra. txarra, bai. Ez que Bai. nigo atzen naiz. Bai. Gaina honea torri zan, txapa zaundila. Zauzko gure Ai. musika irakasle. Gero beste bate bai eukin nun da. Jo, egia esan da, ez dakit. Beti zaude hor klasen, ez da? Matematika eta ez dakit, hola, eseita eta junto zea musika eta arrotu. Bai, Arrotu bai. askotan, Gora, ez da? profesora. Soinketa, junda, Bai, venga, hori da. pixka eta arrotu eta Bai. pixka zei izan berra. Edai horietan, da justo klase horietan irakasle izatea, ez da? Bai, batez ere gaudelako, osea, irakasle bat 25entzat. Ja. Orduan, claro, 25 erakutsi gitarra jotzen, ukelelea jotzen, o kantatzen ondo, eta normalean astean behin izaten da saioa. Oso eta, zaila claro, izan behar du, ez da? Oso zaila da. Ja. Bai. Bai, Baina, niko bueno. gatzen naiz hor behitu gaina inula behin. Txistuan, ezamina, hau uste behin bainoetan kontatu, eta txistuan azterketa eta txistua hola hartu, mutu urran sartu bat, eta Joseba kalea, venga, jode, hoi da, arrotuta geiztia musika. Eta oroitzapen olako, azkal musikan, zatikan, ez dakit, egia esan, edadia txarra izatea dare, bai. Eta orduan, ba, gora etortzezea, eta ez dakit zeba, tikama, irakaslek Dena batzen du, juntatzen. ez da? Bai, hori egia da, Bai, azkenean energi gastu handia dakau. Baina, bueno, ikasleak ez daukate, kulpa. Adinean daude. Ja, adina izatea, Bai, eta bai. ontsa esan dezu. Eta hor, adibidez, ze ukelele, esan dezun bezala, ez dakit, txistua, txirula, ze gauza erakusten dira, zehazki. Ba, aldeguna, askotan esate dute, nik nahi piano ikasi, nik ja, baina eske dago piano bat eta 25 zareten. Ja. Orduan, ba, azkenian txirulakin, iten dugu pixkat denak daukatelako txirula bat, gero ukelele asko daude denontzat, gitarrake bai, orduan, bueno, ba, egiten dugu pianoarekin kantatu, abestiak jo, kantatu, instrumentu desberdinekin, aldeguna, Ja, aldeguna, alde zuena, bai, eta- hori da, Eta musika pixkat barruan eukin bihar dare bai, bai, ezta? nire ustez bai. Nero irakasleak esaten, zu belarriak bata bestian kontra dazkazu, Joseba. Jarri zaite, lasai dutxan entzuten da. Egia esan, batzuk bai doinuan nahi gabera ematen du, ez da, Bai, barrutikan egia da, atetzen bai. zaie, eta beste batzui, Bai. ba, ez dakit. Beste batzuk gehan bezala traketzo, ba batzuk korrikete Holaxe da. goraian, da beste batzuk sukaldatzeko goraian, Bai, ez da? bakoitza dauka bere zaletan Doaiak hori da. eta- Bai, hori ala da. Bai, bai. Bueno, hemen, inberezu bakarra da, birringaio barrun sartu, Vale, eta dena ondo birrindu. Oso. Eta ni piperra betetzen jungo naiz, vale. a ber, nun jarriko eten, behitu, hementxe bertan jarriko ditut, txiri, zua basu, guain batian jarriko ete, pixkate peltzen juteko, eta gero hori gainen bota, piperrak beteta, eta hau bagoa, martxan. Bueno, eta, eman dituzure bai klase pribatua, geho beste erabateko kurtsuak eta hola, edo Ba, bakarriken ibilizia eskoletan da hola? Ba, oain hezkuntzan nago, bigarren hezkuntzan, baina hasi nintzen musika eskoletan, eta gero ere bai klase partikularrak ematen, baina pixkatero mena zan, zezan oain bi ikasle, bilar lau, ezakitzen, eta azkenean esan hon behitu ez. Nire inbiarko hori hezkuntzan egon, eta gero Lan bentsat. hori da, lan establea. Ja. Ordu establekin eta holaxe da. Berez nahiko nuke musika eskola batean, Bai, Bai, porque da hor bai gozatze duzu musikarekin. Eta Ba, porque totzen da ikasten jendea duzu musika ikasi nahi berez. duna, ezta? Hori da. Baina batzutan kondizioak ez dira inonak, eta, bueno, holaxe da. Eta, bueno, musikak, zeman dizu zuri bizitan musikak? Ba, dena. Dena, eta? Bai, dena zeatikan, da nire terapia. Osea, nire ama hil zenean adibidez, ba, jendek esatezian inguruko jo, psikologa joan beharko zu, porque nire amakin, osea, ginen erlazio bat izugarria. Ginen igualak, eta beti juntu, eta
Eta nik arginakan, osea, segurazki psikologoa beharko nuke, eta beti beharkoet, osea, nola ez, baina nik argi nun ez, eske ni bakit zein behar deten, eta nire osatzeko modua, pues, zan musika, eta hola da beti. Komposatzea izan zen musika, ez da? Bai. Bueno, eta zer espero duzu mendik aurra musikak ematiare, bai, ez dakit guain hemen indezun proiektu, después de todo proiektu honekin, ez dakit, zein da helburua, edo aurrena da izan da goxatzia eta gero ikusiko duze pasatzen den, edo zein nahi duzu? Bai, ikusikoa ze pasatzean. Azkenean, esketa daramazkit bizitza guztia musikarekin, eta hori kolaborazio pila bat ditut, eta badakit, hori ez, egun baten zaudela, kriston antzoki polit batean jotzen, eta hurrengo gunean zaude institutuan lana egiten, eta etxe ez dizu inorreko ordaintzen. Azkenen kontzertuak, bai, gauzak egin ditzazkizu, baino musika oso zaila da, musikaz. Bakarrik musikari bezala bizitzea ez da bat. Kolaborazio horietan ez da nahiko irabazten bizitzeko gaina? Gero- Okibeko zenituen azte euro Hori hiru da, lau, ez hori da? da, Eta ez da hori da. errezan betetzea agenda, Eta hori ez da? eukitzeko ere bai, egin beharko zenuke, esan behitu, institutu hau txingo dut, eta horta dedikuatuko naiz, baina, klaro, eske gero esatezu, ja, baina aurten edo, hemendikan bi urteta bai, baina gero zeingo ere bizitzakin. Orduan, daukat estabilidade hori, eta gero musikarekin ja pentsatzen dut, bueno, egiten dut hori nik nahi dudalako, nire terapia da, nire beharra, eta gero ja ikusiko da zer ateratzen den hemendik, baina behintzat, bai, ez dauzkat aspirazio handiak alde hortatikan. Ze bestela sufritu iten duzu pila bat, orduan, bai. Beharra zendun, atera dezu, eta hortxe da, oia, kaleratu. Eta beti egon gorez musikarekin erlazionatuta hori bada argi daukat. Bueno, irrikitan gaude zuri entzuteko. Hor ikusi dugu pianua une oro, baina guandik ez dugu entzun, da egia esan irrikitan gaude. Beitu, hemen dakau piper gehiago betetzeko, Guan indet pipertxoiek bete, kasuelatxo txiki hori ingo dugu bilon artean hemen gaur egun ikusita hoxe jateko. Berexil pixka pikatu berdet, eta hori ondo birrinduta gelditu aldaia. Nebezu gehiago emango jot paso. Eman, eur bat hola pixka, bonik emango jo bestela. Zuk ja leku hartzen jun. Bai, bale. Eskuketan agarbi askazu, ez da? Bai. Piano ez dago. Hau emango jote eura hola pixkat. Eta hau orgaina gota, epeldu. Eta hau listo dakau. Bueno, ze kantu joko dezu, Karen? Baitu, kantu hau zutzako da, Joseba, ze lehenko gunean egon pentsatzen, ze kantu jokoetet, eta, esan hon, kantu bat ingo jot, oso simplea da. Ez de sinisten. Bai, ala da. Prestatu dezu? Bai, lehenko gunen. Benetan? Bai. Bueno, Ai, ama. a ber ondo atatzen daiten. Eskerrik asko, seguru bai. Txulezita bat daukat bazpare, ze azkenian letrakin, hainbeste kantukin nastu itezea, baina, eta hau nola nahiko berria da, baina, bueno. Ai, ama, A ber ai, gustatzen ama. zaizun. Eskerrik asko, Karen. Zuri. Irrikitan gaude Zuri. entzuteko. Bai. A ber. Piztinguet, lehenengo gauza. Eguerdi hontan, sabela goze, zeote dagon bazkaltzeko. Niri berdin dit, zure ondoan, ziur dena dago goxoa. Zukal herrian, Josebarekin, arginano fenomeno bat. Galderak dira, gura itzakia, plater goxoa helburua, helburua. Gaurtik aurrera, errezeta berri hau, gordeko dut bihotzean. Ta horretarako, nik ez dakit, piperrak ondo moztuko ditudan. Bueno, tipula zamaile, bueno. Zukal herrian, Josebarekin, arginano fenomeno bat. Galderak dira, gura itzakia, plater goxoak helburua, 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 helburua. Bueno, hau izan da improvisatua, Mas o menos. Ikiarri ja, benetan. Zuretzako.
Egin da. Honek irekin bat eman du, baino mentxelako duzu, baxan, pur, piperra marroño bete arte, eta eskerrik asko, olako Zuri. ez zire egunero pasatzen, Mil Merezi esker zuri ez, zuri. horretatik, eta zuri kantuetatik, eta etortzeatik. Eskerrik asko, Joseba. Goxatu garen zure diska berritakin. Mila esker.